Langileen estatutuan, ordaindutako baimena izateko eskubidea aitortzen da. Izan ere, egoera batzuetan, lanera joan ez arren, joan balira bezala ordaintzen zaie beren soldata langilei. Komeni da esatea, baimen horiek hobetu egiten direla hitzarmen kolektiboetan. Ezkontzeagatik, 15 eguneko baimen ordaindua har daiteke. 2 egun hartzeko eskubidea dago, edo 4 egun desplazamendua beharrezkoa baldin bada, seme-alabaren jaiotzagatik eta bigarren graduraineko familiarteko baten heriotzagatik, istripuagatik, gaixotasunagatik edo ospitaleratzeagatik. Egun bat har daiteke, etxez aldatzeagatik. Ezinbesteko denbora hartu ahalko da, izaera publikoa duen bete behar saihestezin bat betetzeko. Esaterako, epaiketa batean lekuko gisa parte hartzeko. Ordaindutako baimena jasotzeko eskubidea daukate baita ere, sindikatu edo ordezkaritza arloko eginkizunak betetzen dituztenek. Esaterako, langile bat, bere lankideak ordezkatuz, bere probintziako hiriburura joaten denean negoziatu berri den hitzarmen berriari buruz informazioa jasotzera. Langile gainera, ordaindutako baimenak eduki ditzakete, azterketa ofizialak egiteko, bai eta miaketa prenatalak egiteko, eta erditzea prestatzeko teknikak lantzeko. Era berean, ordubeteko eskubidea daukate, ume goiztiarren ospitaleratzeengatik, edo erditu ondoren, ospitaleratu behar izateagatik. Gainera, ordu horri beste 2 ordu gehitzeko aukera dago, baina ordaindu gabe. Oporraldia, urtean hartzen den atsedenaldi ordaindu bat da. Oporrak ezin dira beste urte batean errekuperatu, hau da, ezin dira urtebetetik gorako aldietan metatu eta ezin dira konpentsazio ekonomiko bidez ordezkatu. Lan ordutegia, ageriko leku batean egon behar da beti enpresan. Oporrak ordaindu egin behar dira. Oporren iraupena, hitzarmen kolektibo bidez ezarriko da. Oporrek, ezingo dute iraun 30 egun natural baino gutxiago lan egindako urte bakoitzeko. Urte bete baino gutxiago lan egin bada, oporraldia proportzio berean murriztuko da. Adibidez, 6 hilabete lan egiten badugu, 15 eguneko oporraldi bat izateko eskubidea izango dugu, urte erdiz egin dugulako lan. Dagokion urte naturalean hartu behar dira oporrak, hau da, urtarrilaren batetik abenduaren 31ra bitartean, eta osorik edo zatiturik hartu ahalko dira, aldeek adosten dutenaren arabera. Langileak gutxienez 2 hilabete lehenagotik jakin behar du noiz hartuko dituen oporrak. Jaiegunak 14 izango dira gehienez ere. Horietako 2 tokikoak izango dira. Beste 2 erkidegoek zehaztutakoak. Eta gainerakoak nazioko gobernuak ezarriko ditu. Nola nahi ere, jaiegunak izango dira beti. Urtarrilaren bata, urte berri eguna, maiatzaren bata, langilaren nazioarteko eguna, urriaren 12a, Espainiako festa nazionala, eta abenduaren 25a, eguberri eguna. Gobernuak, astelenera atzera ditzake jai nazionala, aste barruan tokatzen badira, zubiak ekiditeko. Eta igandean tokatzen badira, astelenera leku alda ditzake, lanean jai eduki alizateko. Jaiegunean lan egin behar izanez gero, lan araudiaren jasotzen da, egun arruntaren soldatari 165% gehitu behar zaiola, edo bestela, lanaldi arruntari dagokion atxeden aldiaren 165%-a gehitu.